Berdea da Euskal Herriko mendi eta basoek udan izaten duten kolorea, tonu guztietako berdeak. Udazkena ailegatu aurretik baina, kolore arrea hartu dute inguruko mendiek. Kontua da, urte guztian berde behar lukeen pinuak direla gorritu direnak. Suak pasatuta moduan daude gero eta mendizail handiagoak. Gaixo daude intsignis pinuak, lekanostika azikola ondjoak jota, eta gaur-gaurkoz gaitzak ez du sendabiderik. Pinadiak jo beste erremediorik ez dute baserritarrek, eta kezkatuta eta haserre daude. Eurengana jo dugu iritzi eske. Zela bizi dozu zuek? Hau, gaixotasun... Gaixotasun hau, gaizki. Oso gauza tristea hau baserritarrentzako. Zuzeuk ere badaukazu ze pinadixak, gorritxuta, oingo batzuk behintzat. Bai, ia gehienak, bai. Ia gehienak gorritxu dira, bai. Bai gaztiak eta bai ja edade o diru bat eman dezaketen pinu batzuk ere, bai. Laurteko bat, bostetarako zaila laurteko eta bestia eta behatzi urtekoa, ontxe beste lau bost urtien, isa doblauen birzabana, bai. Guetorre gara ona pentsatzen, kaltetu nagusixak baserritxarrak izango zeatela, eta seguramente hala izango da, baina honek beste askori ere eraingo detza kaltia. Baserritarrak, baina negozio ondizio beste batzu dago pinu egine, baserritarrak ere bai, baina pinuan kontura bizi direnak asko dara Euskal Herrizen, asko eta asko, Ze izan da pinua baserritarrentzat? O zer da? Oin arte nik ona, kontrasua asko eduki ditu, baina baserritarrai laguntzeko ona, oin arte ona, bai. Aipatu diguzu lehen, kamaraz kanpora, baserri asko daudela tente gaur egun pinuai esker. Bai. Hala da. Asko eta asko. Asko eta asko. Lehen behintzat sasio baten, zoze obra txiki bat, handi bat inbir bazan, beti laguntzaile pinua. Baldimazako behintzat pinua jota. Baserritxarrei edo peinadi jabiei eman beharreko mezu oin, geixenak terreno zaila ondixak ikuste ditugu gorritxuta, horrei ze esango genetzake. Baserritarra izan betzako nada, pinuekin jai dago eula eta poliki erkauk momentun ondo joa eta eguren kopuru hori tragatzen du, eramaten du, eta lehen izan duen bezala poliki, baina atzeanik gabe kendu bere gogorosek, bertan basuen alperrek aldu baino leheno, igartu eta bertan ustatu baino leheno, aterata. Ikusten dugu, Elgoi Barmendaro buelta, hemendik kanpora ere bai, baina guri bereziki hemengoak interesatzen jako edo, gorritxuta, ja udazken koloreko, udazkenean gorritzen estan espezia gainera, gorri dagoena. Zuk zure lan volumena ere onditxuko zan, pentsatzen dut gero eta jende gehiago etorko danak eskatuta, edo papelak zuzentzera, botatzeko, edo... Ez da, zein da kezka nagusia? Baserritarren kezka nagusia da, oin behak hainbeste urtetan egin dugu lanan ondorioz hartu du motorreko ondisa. Eta oin dagoen itxega toki batea, egur hori kendu berdana, eta baldintzak oso eskazalia. Alde batetik eindeko landan ordainketa ez da gutxi egia, eta beste aldetik hori kenduta gero dago beste arazo bat, zer landatu. Eta, klar, zer landatu hortan da oinartien eukideun ezaugarri bat basugu dana lana egin, eta lanaren ondorioz etekin bat eta janbide bat o bizimodu ateatzen modu egotetik hortik ez da horrezak. Eta gainea egiten dana lana, ezin horretzen oso plazo luzea. Ez guk eta ez gure ondoren guek, ondoren guk zen horizke, beste beranaldi bi gutxinez. Honek ez omen dauka bota beste ikzen bideik. Gaixotasun honek ez dauka izan da bideik, eta pinadi zaila ondixak botatzen da bizi baserritxarrak. Gerora begira zela ikusten dozuzuk? Botatako hortan zer sartu edo? Botatako hortan hori, zehoz ez sartzen hemendik aurrera, mendixek hemen zua garbituko ditu. Baina zer sartu ere segurantzarik ez daukazuela, dinosu? Ez, momentun ez. Momentun ez da, ez da egit. Txarrena hori igual, ez jakitzia ze sartu lehken soildutako saio horretan?
zerek dagoen etorkizuna geroako, ze torriko litzaken ondo, inok ez du esaten hori. Karo, inoriz jakolako gustatzen lan itxia, alperreko bada. Ez. Baserritxarrok zela bizi duzuen kontu hau. Azkenean uste egiala, ez da, behorren gana oitu edo lehen gorritxuta egon zen, duela hilabete bato ematezun berriztu bizula hola, dana berdau bezala kolorien pixkate aldaketa bat izan zuen, baina oain berriz bueltan, lehen zagu baino ere gorritxago egia jartzen. Impresio txarra beste izan. Behi itxi, o pixkat bestalde esatean bezala, etxu ezerre jakin nahi olako zure, porque behi jartzen zera, emateu olako nik izte izan, harrera! Zuk zeuk be, pinadixak baditzuzu, kaltetutakuak. Bai, denak esango nuen ditarula kaltetuta. Dana gorritxuta, dana gorritxuta. Dinue ez daukala gainera soluzioik, bota besteik ez. Ez dakit nik zela bizi duzuen zuek hori, edo zuen baserritxarren artean gai hau imaginatzot sarri aitzatuko dela, edo sarri berbaingo duzuela honen inguruan. Zela bizi. Bat gauza garbi dauna, edo kendu, edo bestela bertan ustatuko lia dela danak. Hori ja nahiko garbi, alde hortatiken garbi. Arazua edo kontua da beste bat, horiek kendutakoen ze erabilera o nola eman usua o zein terreno horiek. Pinua beti izan da sostengo bat baserritxarrantzat, zer da, o ze izan da pinua? Bueno, kasu desberdinak dira. Nerean, ez da hainbesteainoko, bai, zatika da mateo beste bota gendu, baina nahiko pinui zaharra bazkenik, ondiken kendu gabe, eta gaztiek bai, eta ezin dizut hori, hor, etekin haunditik pinutik izan deunian nola, bai, landu mordu egin dugu, lan bezala hori asko egin dugu, dana geu landu dugu, nahiko garbi euki, entresak egin, hori geu landu dugu eta lan hain bai, baina hostien etekin haundik hola pinutik jasotako ez gehiago, baina, bueno, ipinizian hor daoz, eta kontua dagoen, derri horra daola, edo kendu, edo bertan utzi, edo ahaztu, ez dakela ez den bideik. Gaixotasuna bera zela zabaltzen da, no zer dakarren, edo horren gaineko informazioik jaso duzue? Ez, egia esan. Neure buruen nabile, zein izango egia, o nola, batek gauzu bat daitzen dio, beste gauzu bat daitzen diot, ezin realidadia o zeizela egien, ezin hierritzen nabile, egia esan. Ondoren, lekanostika azikola izena, eta da pinuen horrizei azikulatan itxasten dana. Eta hori zabaltzen da esporan, ondo dana bezala, esporan bitartez. Pinuek afektatzen zo, azikulak horrizek itxasten da, eta horrizek poli-poli galdu ititu, gexotu iten eta orduan iten da, zuaitza ito. Eta ito eta gero bide iten da. Eta egurra, hil baino lehenko, basotik entzi da, komendagarriz eta behar da. Laguntasunak eta izango dira, imaginatzen dut, baina, klaro, hau dana aldi berian gaixotzen bada, aldi berian bota behar bada, hone dana botatzen hasi eskero, horrek ere amaitzuko dira. Amaitzuko dira, Europako bizkaiamak ondo markatzez baitu pozuek, ez da izango jor bat ere, jakizazu, zer, hori ez da genik, nola hori guk, emateko prasbaure guk eskaben goitu, baina goitikan formula nola bideratzen dituen hor... Diru laguntza badaudela, diru laguntzak daude gaitz honi kontra itxeko eta aurra itxeko da esan dezagun kaltetuei laguntzeko, eta bestetik soildutako basuak berriro landatzeko, hori izango litzake bigarren laguntza bat. Hori da. Bigarren laguntza... Diru laguntzak daude bi ataletan, batzuk dira gaixotasunen ondorio arintzeko, da hori izango litzake, hasi 5 urtetik eta 30 urte bitarteko adinena duten pinuiek, daude laguntasun hori. Eta gero izango litzake beste laguntasune da, baso hori soilduta gero, berriro landaketa egiteko, beste diru laguntza batzu. Diru laguntza hauek betidanik egon dira. Gaixotasunen hauek, normala bezala, gaixotasunen ondorioz ipiniteko laguntzak dira. Bigarren diru laguntza hortan, baina eukaliptoak ez dauka. Bigarrengo hori, basu soilduta gero, landaketa hortan
diru laguntza dauzko zuhaitz mota guztizek, eukaliptu izan ezik, eukaliptu ez dauka diru laguntzaik momentu honetan. Hau, taku esate dugu, landaria takuen. Hau ja bizida, nik eskuen eukitare bizida. Eta lurrian zartagoen ondiko beto. Eukaliptua. Eukalipto nitens. Temperatura aguantatzeu, ez dakit 8 edo 10, honekin ez dago arriskuik, hotzakin. Eukalipto normala hor itxasuan onduan dauana hori da globulus. Da hori hemen ipiniko balez, da izotza ingo baleu, izotz beltza esateiuna 2 bajo 0, igual da nazik hau. Orduan ezin geha arriskau, hau segurua da. Osa, horretan jarrita daukazu esperantza baina orduan. Hau eta jubilazioa. Eta osasuna, bihardet. Eukaliptuak orduan lan gitxio dauka, biximitxartian. Entresakaik edo ez da inbiar edo. Hau ekutu edau, sartuta sin maz, daia behiu. Ja, claro. Segun ze sasoetan sartzen dan, pixkat goizo sartzen bada, maio, junio sartzen bada, garu ertetzeu eta zikin ertetzeu, baina oin agostuan sartuta ja, datorren urteago, ez dago zikinik urrengo da arte. Eta horrek nire buruan altura harrapatzen du eta aurre haikegu. Gua da, nik ez dutela diruik hartu pinuekin, bakarrikan parra haikego, eta parra haikego geldik egon da igual da. Beti lan asko eta lan horrek kontau gabe eta orduak eta beste garbitasunak eta hainbeste kostatzeen gauzak bate kontau gabe, dio esaten dugu azkenian hartzen dirua, eta dirua, baina ez da dirua ondizia izan pinuara inoiz, eta krisisetik honea etzuen merezik hasik. Galdukoa, egurpila emat galdukoa nun baita. Honek ez dauka kontrolezatu bat guardapapelakin behin izan, azkarten du behar dugu egur asko gaixua frenatzeko ero nahi dabe, baina nik esan nion da, bileko alde nik erostaile bat, nik egin da lau hektareak entzeko papel bat. 18 harrapau diez, 18 hektarea mordua da. Basoi gehixen da pinuak egin da niko ikikoet, seguramente, eta persona bat kondizio normaletan autonomo pau, kotxi eta ojan da ondo ezin da bizi, beste enpresa eskazenetako kondizioetan ezin da bizi horremestek biherdu, ni dakat 100 hektarea, biherdu 2000 hektarea horren maiorista, ez da gizela esaten dan lur zailik eragarrisiak eta biherdia hemen ez daurenak bizitzeko pinuekin. Eukalitu egin ikusiko dugu ez dakit. Esplikaitazu hori, zelan eukitzen daben, pinua landaria sartzen danetikan, lehenengo entresakako lehenengo zerak noiz izaten dira edo? Lehenengo entresaka bost bat urteo, igual pixka lehenu, baina... Baina aurretik ze zaintza eskatzen dau pinuak aurretik? Garbitu asko, hemen gaztaina eta sasisia eta otia eta gauza asko ertetzen dabe, pinua baino azkarro. Itxita gehatzen da argipe, orduan gutxienez filak garbitzetu lehen osegazar batekin da, oin desbroza horakin da, bueno. Filak garbitu eta... Ordu horrek danak zenbatu ezkero? Landarak metro bat altura dakanien da errez jotzen dabe behia. Gora behira hon biharren etzan da joteien neuen. Berriz tentetu. Batzuk makila bat ez dakatxiki bat zartu eta soka batekin da lotzen dabe, o lur pixkatekin da, hankiekin da, gortu pixka gora behira ipini. Eta... pinua, bai. Ordu askoko lana? Limpieza, poda, klareo, laguntasun pixkatekin, garbitu mendizia dana, beheko adarra kendu, eta tartien pinu batzuk kendu, eskazak eta hola, eta argi pixkat sartzeko. Bierdan baino asko gehiago sartzen da pinua. Gero kentzen gueteko, eta emateko azteko lekua. Eukalitu gauri ez daka. Sartutako danak, trituratzeko, pasta, papel gorra ikeko impresorantzat eta haitxun unik papela gorra ona eukalitu gintzen da. Hau beto paratzen nahi dira. Komuneko papela periodikua kartoi haiteko pinua balixoko du. Baina beste zehozekin imiako da, hemengo pinu danak kanpotik ekarriko barkuetan, Rusietik handiko hemendik laste karrileik, filpesetako estako da, zentimo gutxiko estako da, baina munduen egongo da egorra.